Kaixo Maiu, eguerdi on, bertan gaude, mugarik gabe Nafarroako egoitzan. Momentu hauetan, emakumeen etxean, erakusketa bat duzue, defendatzaileak, eraldatzen duten emakumeak deitzen dena, eta bertara etorri gara pixkat ezagutzeko erakusketa honen inguruan. Orduan, lehenengo galdera, zein da erakusketa honek duen helburua edo jarraitzen dituen helburuak? Erakusketa honen helburua, berez izena berak esaten duen bezala, bada, emakume defendatzaileen lana eta borrokak ikustaraztea. Eta, erabiltzen ditu hainbat emakume ezberdin, beraien borroken bidez, hainbat eskubide, eta hainbat egoera, egoerak ikustarazteko. Zein ibilbide aurreikusita duzue erakusketa honekin jarraitzea? Berez, hau da lehenengo muntaketa, Iruñeko emakumeen etxean egin duguna. Duela urte bat eskatu, bueno, hau da Aieti erakundeko erakusketa bat, erakunde horrek egin zuen duela 2 urte edo, ikusi genuen, iruditu zitzaigun interesgarria eta orduan, eskatu genien, erakusketa, eta ja montatu genuen Atarrabiako kulturetxean, baina soilik zegoen gaztelaniaz, berez Aieti ez da hemengo erakunde bat. Eta orduan, iruditu zitzaigun oso baliabide interesgarria, defendatzaileen lana, zabaltzeko. Eta orduan, Iruñeko udaleko proiektu baten bidez, euskaratu genuen, eta orduan badugu bai euskeraz, bai gaztelaniaz. Eta gure asmoa orain bada, beste espazio batzutan, bai Iruñekoak, bai Nafarroakoak, muntatzea. Eta, erakusketarekin batera ere, hainbat aktibitate edo, hainbat jarduera ere egin ditzakegu, beti ere, defendatzaileen lana, ikustarazteko. Zeintzuk izango lirateke pixkat, egiten dituzuen ekintza horiek? Badugu hainbat material, hainbat baliabide, badugu mahai joku bat, defendatzaileen lana ere ikustarazteko, joku baten bidez, ikusteko ze egoeratan bizi diren, ze nolako, mehatxu eta indarkeriak pairatzen dituzten. Badugu ere hainbat dokumentu, batzutan deitzen gaituzte, dokumentu horiek, aurkezteko eta horien inguruan hitz egiteko. Orain ari gara gehien bat hitz egiten elikadura burujabetza eta energia burujabetzaren inguruan. Eta, erakusketaren harira ere, egin ahal dugu bisita gidaturen bat, edo, beti ere jarduerak sortzen dira, eskatzen digutenaren arabera. Orain ja erakusketan lantzen den edukietan, murgilduz, garrantzitsua al da erreferentziazko emakume eraldatzaileak edukitzea? Bai, jakina. Bai, alde batetik, emakume defendatzaileek egiten duten lana, oso garrantzitsua delako, gizonek egindakoa ere bai, baina, emakumeen lana bereizten da batez ere haiek, normalean badira ingurumenaren aldeko, borrokak, gehien bat, eramaten dituztenak, ez? Badaudelako oso lotuta lurrari eta pairatzen dituzten erasoak ere askoz larriagoak dira, ez? Bai emakume izategatik, defendatzaileak izategatik, eta batzutan, indigenak edo afrodescendienteak izateagatik, ez? Badute hor, eraso karga handiagoa da beraiena. Orduan, hori ikustaraztea ere, garrantzitsua da. Bukatzeko, nola ikusten duzu emakumeen eskubideen egoera Nafarroa mailan? Bai, guk beti esaten dugu emakume defendatzailea hitza, ez, batzutan badirudi oso hitz potoloa dela, ez? Baina berez edozein pertsona izan daiteke defendatzailea, ez? Ba, ez dakit, hezkuntza publikoa defendatzen duena bada defendatzailea, ez? Osasun publikoa ere defendatzen duena defendatzailea ere bada. Ez dakit, hezkuntza sexuala ere defendatzen duena ere bada defendatzailea. Orduan Nafarroan ere baditugu defendatzaile pila bat, ez? Edozein eskubide, edozein egoera defendatzen duen edonor, bada defendatzailea. Eta hemen, baditugu gure borroka propioak, ez, Nafarroan, baina joaten bagara zergatietara, ez, joaten bagara berez, zerk eragiten dituen borroka horiek, normalean mundu mailan guztiak dira berdinak, ez? Ba, lurra, megaproiektuen kontra, ez? Hemen baditugu megaproiektu asko, orain asko mugitzen ari den gaia bada, eolikoak, ez? Energia berriztagarriak, baina ze berriztagarri mota, ez? Makroetxaldeak ere bai, ez? Borroka horiek baditugu hemen.